Liburutegi bat behar zala, herriko udaletxean, proiektu hori martxan jarri zan, igual joan zan mendean. Enuen uste hau ikusterik, nere begien aurrean, azkenik egi bihurtu da bai, baina leku eharrean. Kasualidadez justu karrera, bukatu dedan urtean, bukatu dedan urtean. Beste herritan normala zena, erastegin etzan ala, ikasteko edo eskolarako, liburun bat behar zala. Jakintza zute ikasleentzat, hau beharrezkoa dala, hauek ez dute ibili beharko, ibiltzen ginen bezala. Orain datorren estudianteak, eskertzen jakin dezala, eskertzen jakin dezala. Zer ote instalazio, harrapatu balitu, baina ez da soilik liburutegi, badu hainbat zirrikitu. Hemen dagoen edozein arlok, badauka hainbat meritu, ara gaurkoan arreba jone, eta biok bildu gaitu. Seinale ona anai arrema, gehiago elkartzen baditu, gehiago elkartzen baditu. Hemen ondoan ari daiteke, dantzan poteka saltoka, ona etorri ingelesera, edo nola ez bertxota. Gaztek duten aukera hori, aprobetxatzea opa, bertxota etorri eta ikasi, etorkizuna dagota, burua bete daitekelako, eta barne kezkak bota, eta barne kezkak bota.